Sara eta Gorka Gasteiztarrak agurtu, ere lana eskertu, eta hemen txedugu ba, urrengo bikotia prest. Bilabonarra da, Ane Urrusola, eta Lezoarra, Iker Sanz. Aurrera eta txalo bere bazuei be. Eta Iker adinarenerako prestatzen dien bitxartean, urrengo bikotiai preste egoteko, bai, hor ditugu, Maidar da Jonander. Aurrera bikotie, edo zuenia. Thank you.